Gauza berezi bat ingo dut, prestatzen ibilin zena, eta horretarako ez dakit, egia esan ez dakit zer erabili, nor etorri, zerekin egin. Tor, nik uste dut, oraintxe dela momentua, kutxaren trukua egiteko. Baina ez. Bai. Gauza horrek, Kutxaren trukua egingo dugu aurrera sar dadila kutxa. Badator, zuk ez duzu baina ensaio gauza hauek ensaiatu egin behar dira. Zu mago handia zara, mago bikaina zara, eta ez duzu inongo ensaiorik behar. Begira, hemen txedaukagu kutxa magikoa. Aizu lagunok, iratxoaz, fidatu behar naiz? Noski, bai. Ni torre bidezia naiz, eta... Bai ala ez? Bai. Tirator, sartzaitez kutxan. Hor, sartu behar nahi zela? Bai, sartzaitez, lasai. Bueno, ni, zu nire mirezlea zarenez, ni fiatzena. Sartuko naiz, baina araz... Bale, gauza bat ingo dugu. Arazoren bat balin badaukat, zu mesedez zabaldu kutxa, bale? Bai, lasai, zu lasai sartu eta arazoren bat balin baduzu, niri esan eta kontuko dut. Sartuko naiz, baina denbora gitxi, gero irekiko dago eta aterako naz, bale? Bai, lasai, gero irekiko dut. Bai, zu sartu. Zu sartu, bai, barruraino, sartu hori da. Sartu lasai, Tor, sartu. Ez da zer gertatzen, zer? Arazoren bat? Iratxo. Zer? Hau zer da? Hau, gauzak eskegitzeko dituti. Hori apaingarri bada, Gabonetako apaingarri bat, bai, pinuan jartzen den horietakoa, bai. Baitu ze polita. Bai, Gero arte. Sartu, bai, zu sartu lasai. Xinduko altzarete, xiltzeko ba. Hori da, jarri oso tapa, oso ondo, ederki. Tor kutxa barruan dago. Lortu dut Tor barruan sartzea. Eta orain, Tor gisajoak ezin izango du hor barrutik atera. Izorrai, barregarri geratuko da. Eta gainera, orain, gora eta gora igoko dugu. Antzokiaren gorenera iristen denean, sokatik tira, kutxa ireki eta Tor erori egingo da goitik bera. Txalo zaparra da hundi bat. Gora kutxa hori, ederki. Erori dugu da ikusiko duzue. Eta gora. Tor hor barruan dago. Tor. Hau ze zartako hartuko duen. Zartako ikaragarria.